saioak egin naiz, psikologo lanetan egitzen naiz esan, eta pixka bat gaurko planteamendua izango litzateke antsiedatea edo estura deitzen den euskeraz, bai? Esturaren inguruan, lanketa bat egitea, informazio bat zabaltzea, esplikatzea pixka bat, antsietate mota zeintzu dian, eta horren gutxi gora berakoak, bideotxo batzuk ere ikusiko ditugu, pixka bat modu, divertigarrian ere bai, lagundu egotenak horako antsietate motak eta egoera ezberdinak ulertzen. Gero pare bat papeltxo pasatuko izkizuet, laguntze aldera zuei, lehen gero gutxiko zizuen teknika desberdinak lantzen. Bai, ulertzen ez dana, pentsatzen eta espero dut, tailerrean zehar, txarlan zehar jungo dela ulertzen, eta gero amaitzen dugunean, eskertuko dizuet, nahi bada ez dute galderarik egin zeuden gaien inguruan edo bestelakoik, lasai galdetzia. Bai? Eta horrekin ja hasiko gara. Esan bezala antsiedadea, estura eta emozioen kudeak eta alde batetik esturatu den bezala dituen ezaugarri desberdinak eta beste aldetik emozioak nola kudeatu ditzakegun, ezta? Gaur egun, inteligentzia emozionala gero ezta gehiago entzuten da, eta emozioak azkenean gure oinarri bat dira, eta emozioekin lan egiten dugunez, eta emozioak ditugunez egunero, horren inguruan lanketak pixkat emango dugu, bai? Horako pintzela batzuk emango ditugu. Batez ere oinarrituko gara estura, edo antsiedadean. Horren inguruan esplikazioak emango gara eta modu informatiboan. Beraz, zer da estura? Hor ikusten zuten bezala, antsiedadea edo estura, antsiedadea estura, osasuntsua da berez, antsiedadea badu funtzio biologiko bat. Alerta egoeran jartzen gaitu egoera baten aurrean, eta hori izaten da normalean, berak duen funtzioa. Funtzio hori egokituta dagoenean, antsiedadea esan dezakegu osasuntsua dela. Gure gorputzak modu egokituan lan egiten duenean. Hau da, antsiedadeak laguntzen dit niri adibidez orain tailerra hau ematen. Zerbait egin behar dut, helburu bat daukat, eta nire gorputza aktibatuta dago. Egoera honetan, nire estura maila egokia da aktibatzen laguntzen didalako. Ez dago neurriz gaindi kontrolatzeko gaitasuna bat dudalako. Adibide bat argia jartzearen. Hori litzateke osasuntsua. Biologikoki badu funtzio bat egokitzapen naturalekoa. Eta egoera konprometituak dianean edo mehatxungarriak dianean, azkenean, aktibatzen da. Orduan, esan behar dugu dela, superbiantzerako vitala da. Gizaki geran enean, superbiantzeko behar dugu elementu hau. Mehatxutikan ateratzea edo mehatxutikan babestea da bere burua. Eta egoera ekidin edo korrika egiten irtetzen laguntzen dugu. Egoera bat zen adibidez, esturak. Esaten dugu, egoera kuratu honetan, alde egin nahi dut. Eta, hartzen dugu bidea edo izan dira alde egiteko. Horrelako funtzioa ere betetzen du antsietateak. Hemen adibidea. Eztabaidatzen aurrean, zer egin dezakegu. Enfrentatu, alde egin, zer egiten dugu. Bakoitzak zer egiten du. Tailer honetan ere interesante izango da, hitz egiten guazen heinean, bakoitzak behatzea bere burua nola doan. Nola doan, testu ditzen edo non doan kokatzen. Tailer honek ere hortarako balio digulako. Bakoitzak bere barrenerako egin dezake lanketa txikia. Bestatetik, noiz dator antsiedadea. Burua etorkizunera aurreratzen denean. Hori izaten da, esturaren puntua. Etorkizunera etortzen da, etorkizunera joaten da, eta orainera ekartzen du. Hau da, nik adibidez badut azterketa bat, etzi, eta nago oso urduri, eta antsietatearekin nago, garai momentu hori ari naizelako orainean bizitzen. Orduan, egiten duguna da, etorkizuneko momentu hori orainera ekarri, eta horrek sortzen dugu antsietatea. Ezin dugu orainean bukatu, ezin dugu orainean amaitu, ekintza hori, beraz, prozesu guzti horretan, antsietatea egoera bat egoten gera. Maila ez dugu zehazten. Hori izan nintzateke pixka bat, antsietatearen funtzioa ez dagoenean egokitua gure buruari. Hor esaten dugu, bestatetik ere, norberak dituen ideia katastrofistak
bai, ideia errealak bezala bizitzen ditugu. Hau da, gure pentsamenduetan, bai, horietako batzuk jartzen dira egoerarik okerrenean, bai? Egoera horiek irrealak dira, ez dira existitzen edo existitu daitezke, baina gure pentsamendua hor egoten da. Eta errealak eta benetazkoak eta bakarrak balira bezala bizitzen ditugu, bai? Hori izango litzateke esturari, oraindik eta intentsitate gehiago ematen dion elementu bat, bai? Estura, esaten dugu, modu simboliko batean, izebergaren punta esaten dela. Horren azpian, beste gauza asko aurkitzen dira, orain ikusiko dugun irudi batean bezala. Bai? Horren azpian hartzen den askotan da, emozioak, bai, eta ditugun ideiak, pentsamenduak egoten direla desadostasunean. Bai? Ez dira askotan ados egoten egoera batzuetan, eta horreko lehendikan eragiten diguna da egoera duditatiboago bat edo kezkagarriago bat, gure buruarekin. Bai? Aurkitu arte, bien arteko adostasun bat, beraz, erabaki bat zuzen hartzeko helburuarekin egoten geranean. Orduan, koherentzia falta hori egoten denean, gertatzen zaizkigu horrelako, esango nuke, ideia katastrofikoen espazioak gure buruan, eta horrek eragiten dugu gainera, ansiedade egoera bat handitzea. Bai? Ansiedade noiz, esplikatu ondoren, esaten dugu, gure buruan aurkitzen da, izebergaren puntan nago, bai? Ansiedade arima daukat, nago ni punta horretan, horren azpian ikusiko dugu zer dago. Bai, azpian da gure alarma, den hasieran esan duguna, alarma bat da, bai? Izeberga, erakusten dugu bakarrik, alarma. Ikusiko dugu azpian, zer dago. Bai, horretikan adibide polita hau, holako gaur egunean, iparraldean dauden holako hartzek duten egoera. Bakarrik ikusten dugu holako egoera bat dagoenean. Horren azpian, gauza gehiago daude. Bai? Hemen dakago adibidez. Zakit ondo ikusten da, baina irakurriko ditugu. Alde batean, egongo lirateke, esturaren oinarrian sakontzean, ozeanaren handitasunean adinako aukerak daude. Hau da, ez dago aukera edo bide bakar bat, bai? Aurre egiteko esturari. Badaude, bidean hitz. Horien arte lehenengo jakin behar duguna da, agerian dagoena, esan dugun bezala, izango litzatekeela estura, bai? Ansiedadea. Eta horren ezkutuan dagoena, ikusezina dena, murgiltzen ez baldin bagara. Eta murgiltzeak zer nahi du? Hau dena aztertu beharko genukela, edo bentsat hauetako parte batzuk, lehenengo parte batzuk. Horietako lehenengo parte batzuk izango lirateketen? Agerian dagoena lehenengo, izango lirateke ekintza egiten duguna, bai? Eta jokaera da beraz hori, bai? Guk nola jokatzen dugu. Hori izango lirateke agerian ikusi hori duguna, bai? Horren azpian, ordea, gauza gehiago daude. Adibidez, sinismenak daude. Guk ze sinismen ditugun, nola eziak izan geran, eta horren arabera nola jokatzen dugun. Bai, ze jarrera daukagun gauzen aurrean, bai? Eta horren aurrean, eskuntza daukagu eta esperientzia daukagu. Bai, gure esperientzia vitala, bizitzako esperientzia. Eta ze hezkuntza jaso izan dugun eta ze gauzak eman dizkiguten, guzti ikasi dugun horrekin. Hori zagotzateke, lehenengo maila batean lantzeko errezena izan daitekeena. Ondoren genuke, ditugun gaitasunak horrelako egoen aurrean, lan egiteko eta jartuteko, bai? Gaitasunak noski beste guztia zela erramienten bidez lantzen joten gira eta onditzen joten gira, bai? Nire dela berra damarroten izan gai izango, hemen horrela egoteko. Nire lanketaren bidez gaitasunak lantzen joan naiz, eta orain banez gai hemen modu honetan egoteko, bai? Dena dalako posible, bai? Azten goazen heinean. Baloreak, bestatikan izango dituzke baloreak, bakoitzak ze balore dituen, bai? Eta horren barnean, zergatik dauzkagu balore horiek eta zertarako dauzkagu balore horiek, bai? Identitatea, nor naiz ni, bai? Bestekiko desberdintasunean, nor naiz ni? Eta horren azpikaldean, azpian esango dut, kontzeptu hau, behar bat ezaguna batzuentzat, bestentzat ez, agian, transpersonalitatea izango zuteke, bai? Transpersonalitatea da, filosofia esango nuke, bai? Zein nahi zen, zertarako nagoen bizitza honetan, bai? Eta hori dena. Orduan, hori izango zuteke azkenean, izebergaren azpikaldean geratuko litzateken, ideia, bai? Orduan, honek dena osatuko luke, gutxi gora bera, esturaren azpikaldeko mugimendu guztia. Pentsa, zenbat gauza moitu daitezken ansiedadari aztertzen hasten garenean. Asko, bai? Eta gainera muga ezinak.
bai? Beraz, esplikazioenekin pixka bakoitza joan daiteke bere burua irekitzen. Bai, esaten, orain irekitzaket gauza gehiago. Bai, nire burua ere baita flexibilizatzeko aukera ematen dit honek, edo alderantziz flexible egia izan naiz eta agian zentratzen laguntzen da, ideia konkretuak lortzen. Bai? Jarretuko dugu aurrera, eta zerk sor dezake, hor bromatxo bat jarri den. Bai? Ingelesez dago idatzita, euskaraz dago ondoan idatzita, eta askotan, persona bat hain barneratua dago bere murgiltasun eta sufrimenduan, nun esaten dio batak besteari. Zakarra da nire antxilade atakea oztopatzea zure pentsamendu positiboekin. Bai? Hau da, utzen azazu bakean, ni nire antxiladea nago sartuta eta. Bai? Eta norbait jartzen da kanpotikan kaixo esatera edo salbatzera edo konpainia egitera eta ez dugu nahi. Bai? Utzen azazu bakean zure ideia positiboekin. Bai? Gure resistentzietaz ari daizketan, azkenean. Bai? Gure mekanismoak ditugulako babesteko azkenean. Bai? Defentsa mekanismoak ditzen diranak. Ados? Hemen ere pixka prosatuko dugu, hizkuntza guztia hori lantzeko, bale? Gero dituzuen dudak, gorde eta gero lasai adierazi, bai? Ni saiatuko naiz adiketa horren erantzuten. Jarraitzen dugu pixka eta horrela. Zerk sor dezake antsiedadea? Zenbat gauzek, ezta? Bakoitzak izango ditu bere puntuak eta horien artean hauek denak agertzen dira, bai? Exigentziak azkenean eta espektatibak holako egoeren aurrean, bai? Holako egoerak zeintzuk diren irakurriko ditut, bai? Erstura eragin dezaketen faktore batzuk lirateke, bai, lirateke. Bikote barne gartzenean arazoak, bai, edo bai hezkuntza bera, edo bai dibortzioa bera, bai, ezaugarriak pixka bat markatzearen. Lan berri baten hasten ganean, edo lanetik botatzen gaituztenean, edo lan arazoak daudenean, bai, horrek erstura sortzen du. Harreman sozialak orokorrean, bai, heriozak, batez ere gertukoenak dienean, bai, gizakienak, bai animalienak, gertukoenak barruan ditugunak. Jubilazioaren aldaketak, rol aldaketak, bai? Azkenean lanean egon gara eta gero ez gaude lanean, ez dakago funtzio sozial bat, bai? Funtzio sozialek eman dugu identitatea handi bat. Hortan horre aldaketa horrek erstura sortu izagute, bai? Ikasketetako azterketak aipatu duen adibidea, ume bat izateak, bai? Diru arazoak ukitzeak, etxe aldaketak, bai mudantzak ditzen dena, edo etxe barnean egon detezken gatazkak, bai? Etxe bakoitzeko errealitateak anitza direlako. Eta bestasun harreman izateak ere bai, horrek erstura sortzen du, bai? Horrekin zegaratuko zaigun, zegaratuko den, etorkizunera aurreratzen hasten gara horako egoera guztietan, eta etorkizunera jo nahiean, etorkizunen bizi gera, oraina bizi gabe, bai? Orduan pixka bat ekartzea orainera egoera hauek ez da txarra, baina oraineko errealitatearekin eta lasaitasunez bizitzea funtzionatzen hobeto laguntzen dugu, bai? Ez da erresa. Ez da erresa, baina saiatzen gara egiten egunero, aldegun hoberen. Eta exigentzia horiek ez digute askotan laguntzen, egunerokotasun horretan zurruntasunetik ateratzen. Bai, orduan, bai exigentziak eta bai ditugun espektatibak. Espektatibak edo itxaropenak gure buruarekiko eta beste ekikiko. Bai, hau da, nik espero dut nire bikotearen gandik ez dakit zer, nik espero dut nire lanen gandik ez dakit zer. Nik espero dut edo exigentzia dakat edo bai izan beharko luke hau horrela. Eta hori dena dira bakoitza dituen sinismenak. Eta horrek hau guztia baldintzatu doi dugu. Bai, horrek denak eragiten dugu ansiedade egoera bat ere bai. Bale? Jarraitzen dugu pixka bat, azkenean dira aldaketak. Bai? Guk ze erreztasun izan dezakegun aldaketa bat asimilatzeko garaian. Bai? Eta aldaketa horiek jasotzeko ze gaitasun daukagun ere bai. Dena ipatu dugu izebergaren bai oinarri horiek. Jarraituko dugu aurrera, pixka bat hau abstrakto geratu daiteke, hurrengo horriarekin erakutsiko dizuet faktore edo aldagaiak zeintzu dira, pixka teorikoagoa da. Bai? Erakutsiko dizuet irudia, erderaz dago irudia, baina faktore predisposizionalak, ulertzen ez dituenentzako pixka bat euskerazko itzulpena, faktore aktibatzaileak eta mantenitzeko faktoreak dirateke, hori esplikatuko dizuet. Aurrela ikusten dugun aurreko aldagaiak dira bakoitzarenak, bai biologikoak eta bai tipologia bakoitza badu nortasun bat, badu karakter bat, badu era bat, bai? Hori da aldagai bat, besterik gabe. Aldagai aktibatzailea, litzateke alerta sistema aktibatu dezaketenak, bai? Edo zer egoera pasatzen da eta horrek aktibatzen du nire alerta, bai? Eta aldagai mantenugarriak da egoera pasatu ondoren, edo egoera konpondu bitartean, egoera horretan egoten gara, antsiedade egoera horretan egoten gara, bai? Eta
egoera hori mantenitu daiteke denbora luzean ere bai, eta mantenitze horrek egiten du azkenean nahaste egoera batera heltzea, bai? Disfuntzional bilakatzen da azkenean alerta hori, bai? Alerta azkenean da momentu bateko gauza bat. Gero egiten dena da denbora luzatu, alerta egoeran egon, suposatzen duen guztiarekin, eta ez du funtzio bera betetzen, bai? Eta hor ja nahaste bat izan dezakegu, bai? Ez gehi sartuko gehiagi patologietan eta olako gauzetan, ze azkenean garrantzitsuna da ikuste bakoitza dazkagun gaitasunak eraman gaitzaketela nahi dugun edo aldegun leku guztietara, bai? Diagnostikoek eta azkenean patologia hitza erabiltzeak eta egiten dena mugatu, bai? Eta mugapen hori ez dugu gaur hemen bilatzen, bai? Printzipioz hortik kanpora ibiliko gara, bale? Esplikatu dizuen pixkat, hiru alderdi aldagailuek lirateke predisposionalak, bai, bakoitzak dituenak eragin bat izango lukete, ansieda horren barnean, aktibatzaileak hori mugituko lukete, eta gero, egoera mantenitzeko horretan, ikusten duzuen bezala hemen, fletxa hauek gora eta bera dabiltza, eta hori izango litzateke azkenean, mantenitzen egongo litzatekena. Hori ditzen eguna zirkulo biziosoa, edo beti nagoela egoera berdinen, edo beti itzutzen ezala lehenko leku berdinera, hori da esan nahi duen azkenean, bai? Eta hor azkenean, alerta egoera batzenean hasiera batean, hor gaudenean bilakatzen da, nahaste bat, ez dugu funtzionatzen, bai? Ordan imar dugu, pixkat garbitu, izurregaren bide hori eginez, garbitu, eta bere funtzioa osasunez bueltan, bai? Horrek prozesu bat eramaten du, lanketa bat eramaten du, bai? Jarretuko dugu. Aurretikan, ondoren, izango dugu, hemen pixka bat, banakoaren erantzuna, erstura baten egoera baten aurrean. 3 alderdi ditugu batez ere, bai? Ni persona bezala hartuta, izango nuke, sentitzen detena, bai? Sentimenduak, beraz, eta hori izateke fisiologikoa, erantzun fisiologikoa, personak nola errezionatzen duen, modu fisiologikoan. Nerean egiteko dudana, hau da, nire dauka voluntadea hori egiteko, eta hori egiteke erantzun motorea, gorputzaren bidez eta erantzuten duguna, bai, askotan, eta pentsamendua, bai, nik pentsatzen dut. Beraz, inteligentzia erabiltzen dugu hori egiteko, beraz, bai inteligentzia, bai voluntadea, eta bai sentimenduen artean, 3 horien artean, erabakitzen da horrelako egoera batik nola eman buelta, bai? Pixka bat, ersturari nola erantzuten dugu jakiteko, erakutsi dugu kuadroa, bale? Zein modutan agertzen zaizkigu, bai? Esan ditugu 3 puntu, baina orain, esan dugu pixka bat, zeintzu diran, 5 aldagai daude batez ere, bale? Fisikoak, psikologikoak, jokaerazkoak, bai? Kognitiboak eta sozialak. Fisikoak, hau da, ze sensazio ditudanik fisikoki erstura egoera batean dagoenan, ongi dago ez da, pixkat identifikatzen jakitea, jakiteko batek fisikoki, non dagoen ansiade momentu bat, bai? Nik orain badakit nire bihotza dagoela pixka partitoka, taupadaka dago, aktibatuta nago, eta alerta egoera txiki batean nago. Beraz, badakit nik nire ansiade maila, badagoela hor, eta minimo batean dagoela, eta konstiente naiz horretaz, bai? Eta horrekin ongi nago, bai? Orduan, fisikoak lirateke izartitzea, bai? Eskuak izartitzea jartizkigu, edo kopeta, edo gorputzeko beste atalden bat, tensio muskularra dakagu, bai? Askotan nola egoten gara, kontratu gabe, eta ergui, gogortu agertu zait, edo txingurtua dakat, bai? Eta tensio egoera horrek eragiten dugu hori. Taupadak enbatu duguna, takikardiak, ja, taupadak pixka bixiagoak diranean. Otzikarak ere bai, batzutan otzikara sensazio gero izaten ditugu. Sabeleko minak, azkenean nahi urduri nabil, esaten dugu hartuta nahi sabelak bueltak adakat, nahastuta nabil. Ansiade egoera baten aurrean gaude, bai? Arazoak, arnasterakoan, bai, ez dugu arnasari atentzioa jartzen, bai? Eta buruko minak, karratuak burua, bai? Eta egoera hori ez da bakarrik, eduki askoarekin ez dako burua lantzen baizik eta, egoera ansioso batek kargatu egiten dagoelako, bai? Pentsamenduak asko nekatzen dutelako burua, bai? Hori izateke fisikoak. Psikologikoak zeintzu liratezke, bai? Egonezina, bai? Buruko minak egiten duten elementuak liratezke hau. Egonezina, zama, karraga aipatu duguna, bai? Mehatxu edo arrisku sensazioa, bai? Orduan pixkat azteratzen gera edo urduri jartzen gera, ies egiteko edo erasotzeko gogoa, persona bakoitzaren arabera, bai? Aipatu dugun tipologia horren arabera, bai? Hau da, ni behar bada banaiz persona bat erantzungo diona egoera, bai? Mehatxugarriari edo ez, edo egon alde egingo dut, bai? Edo akaso geldi geratuko naiz
bai, blokeatuta, izututa, jakin gabe, erantzun ala aldegin, bai? Modu ezberdina daude, bakoitzak badu bere modua, bai? Identifikatzen atrebitzen bazate bakoitzak zuen bururako, lan gehiago egiten dugu, bai? Gero, ze gehiago nuke, utxune sensazioa, bai, bazio edo sensazio hori, bai, utxunearena. Ez dakigu nundika, baina utxune bat dago hor, eta, bai, zerbait dago osatzeke gure barnean, batzan kanpoan bilatzen dugu, bai, baina barruan da osatu behar den lekua, ados? Arraro sensazioa, sentimendu arraroa, bai, despersonalizazioa ditzen zaio, bai, pixka handi kanpotik ikusteani modu arraro batean, bai? Kontrola galtzeko beldurra, bai, deskontrola, azkenean. Eta susmatia, susmuekin nago beti, bai, desfidati eta horrelako sensazio betorri daitezke pixka bat, modu psikologikoan, bai? Hurrengoa, jokaerazkoa, nola jokatzen dugu? Jokatzen dugu, alerta de hipervigilantzia egoera baten egonez, blokeatzen gara, aipatu dugun bezala. Edo, badakago ekintzarako zaitasuna eta baldar izatearen sensazioa, bai? Ansioso nago eta gauzat egin nahi dut, baina azkenean tropuste egiten eta horbas bat erortzen zain, bai? Bueno, solako egoera. Oldarkotasuna behar bada arrosko jartzen gera, edo pixka bat impulsiboago jartzen gera, bai? Impulsibitatea ere baita da jokaerazko ansiade elementu bat. Eta ezin egun motorea. Ezin dute geldi egon eta egun horretan mora guztian aktibitatean badago jendeak geldi egoten ez dakiena. Bai? Bueno, pixka bat identifikazio hori egiteko. Edo, hori aipatu duguna, geldi edo reposoan egoteko egon ezina. Bai? Zailtasunak hori egoteko. Gelditzen gara momentuan, ze gertatzen zaigu. Bai? Osake hori izan zen jokaerazkoa. Kognitiboak, bai? Ze zailtasun kognitibo ikutzen ditugun. Bai? Funtzionatzeko garaian, buruko gaitasunekin. Arreta zaitasuna dazkagu, konzentrazioa eta memoria arazoak. Despiste edo utzikeriak, despistatu egin naiz, baina karo, eski ansiadekin nabi eta ez naiz denera heltzen. Ez da itzaki bezala erabiltzen, baizik eta konstientzia mailan. Konturatzen naiz, nabilela mila gauztara eta beraz ez da arreta jartzen denetan. Ez naiz heltzen, ez da ez duela nahi, ez naiz heltzen. Gehiagizko kezka, preokupazioa deitzen da, erderaz moztea oso erresa da. Preokupazioa, okupatu aurretikan. Preokupatzen naiz, okupatu partez tokatzen den unean. Beraz, kezka, etuko genuke, edo gehiagizko kezka, aurretikako kezka, euskeraz. Aurrekuspen negatiboak zen duguna, pentsamendu katastrofiko hori, espektatibak, beti ere, zurrun edo rigidez hori hartzen dugunean batez ere. Denak egon behar du nik nahi dudan edo espero dudan bezala, edo egon beharko luken bezala. Bai legeak agintzen duelako, edo bai nire barne legeak agintzen dutelako. Hausnarrak, hori ditzen gara, horako gauzetan, altuan ditzen egiten dugunan eta. Hori izango ditzake alderdi kognitiboan. Eta pentsamendu distorsionatuak. Askotan, ez ditugu oso ideia argiak eta pixka distorsionatzen ditugu, baina badakigu zerbait izango dela egia, baina ez dakigu era bat zein den. Jarraian, sozialak, eta bosgarrena izango genuke soziala. Irritalitatea. Aipatu dugu impulsibitatea, izango zen pixka bat sozialki irritatua egotea. Hau azkenean irritatu da pixka bat. Sensazio bat izango du ansietatearekin erlazionatu egon daitekeena. Ez da bere burua uzten, lasai egoten eta goztasuna jasotzen. Amargura, adibidez, esan dezakegu erderaz, eta esan dezakegu alderantzak jarri dezakegu amarkurarekin. Amarkura, gure buruari maitatzen uzten diogunean. Hori izango duteke pixka bat, somenkortasunarekin irotuko genukeena. Norbere barneratzea, barruan sartzea bat, ensimismazion edo bat bere buruan sartzea eta alboratzea, bereko ban geratzea eta barneratzea eta geratzea iskina batean azkenean, munduarekiko urrundua. Elkarrezketa bat hasi eta jarraitzeko arazo bukitzea. Elkarrezketa bat hasten naiz, gero beste alde batera jaten naiz, ez dut bukatzen, eta nire esaldiak bukatu gabe geratzen dira. Besteko batera jarraizelako, edo esaldi bat bestearekin nolako lotzen, baina esaldiak bukatu gabe. Punturi jarri gabe bukaera. Beti 3 puntutxoekin biliko ginake. Eta orduan besteari ez diogu gure mezua jasotzen uzten ere. Orduan, hor aipatzen genuen, pixka bat argitasun falta egoten da, ez dakigu besteak zer esan nahi dugun zehazki. Intuitu dezakegu, baina gero ezki ulertuak pozik etortzen dira askotan. Bukatu gabeko esaldiretik.
blokeatu, ala txurian geratzea, hori azterketetan geratzen da, bai, edo jende horren etzen gara badezu, edo egoera desberdinetan geratu hori dira. Orduan, erantzun ematerakoan ere bai, ez dakizu erantzuna ondo eman dezun, gaizki eman dezun, eta hor dauden espektatiben arabera zure buruarekin, baina ansiedade jartzen zera, buruarekin exigentzia handia dakazu. Nola erantzun modezu gaizki, nola erantzun modezu modu esagokian, bai? Orduan, hori egiteateke, 5 elementuetako ezaugarri guztian, bai? Nahastea esango nuke edo patologia ditzen dioguna, definizio moduan pixkat ulertzeko besterik gabe. Une desegoki edo personaren egunerokotasunean oztopatzen duenean. Bai, orduan konsideratu hori da nahaste bat. Hau da, nik nire egunerokotasunean egiten nahi dituan gauza horiek, egiten uzten ez didanean. Bai, eta denbora guztien dago presente, ansiedadea. Eta orduan, nire herramienta motorea, ansiedadea. Ni ansiedadea denbora guztien. Bai? Eta beste gauzak guztiak egiten ez dituzten. Bai? Edo zinez konzentratu beste gauza horietan ansiedadarekin nagorako konzentratua. Nire fokua dago ansiedadea. Jarraituko dugu, irudio jarri dizuet Simpsonena, bera lanean dagoenean, hainbat elementu dazka, ezta? Eta ez ditugu aztertuko, berak sintoma asko gutzen ditu, eta broma moduan jarri dugu. Bai, larritasuna edo angustia, bai, eta ansiedadea ez dira gauza berdina. Bai, larritasuna da azkenean, egoera larri bat momentuan dagoenean dakaten egoera. Bai, eta ansiedadea azkenean da, egoerari pasatu ondoren, bai, oraindik ere badaukaдаnean. Hau da, ez dago egoera. Bai, hau da, ni urrurik jartzen naiz armi-armekin, orduan ni egoera larri batean nagoenez, nire ondan armi-arma badakar. Bai? Baina armi-arma junda, eta ere nik egoera larri batean jarraitzen dut. Hori izan batzateke ansiedade egoera bat. Ados? Orain ikusiko dugu hori ere bai. Esplikazioa hor dago pixka bat. Orduan, aipatu duguna, unean gertatzen ari den horretan dugu egoera espezialitatea adierazteko modu baldintzatuak. Hau da, baldintzatuta gaude erantzutera egoera batean. Armi-armaren kasuan, guk armi-armei beldurra diogu, hori da gure baldintza. Bai? Beraz, baldintza horren aurrean, ni larritu egiten naiz. Bai? Eta egoera hortan da. Ni gero, hori ez balima dago, armi-armaren dago, lasai nago. Bai? Kontua da, lasai ez balima naiz geratzen. Eta ordurik geratzen balima naiz. Eta egoera antxiati batean geratzen balima naiz. Orduan, ja, erstura egoera batean, eta ansiedade egoera batean esango nuke gaudela. Oraindik ere permanente dagoelako, naiz eta ja elementua izutu gaituena edo beldurra eragin duguna, ez egon. Bai? Armiarra izan daiteke, azterketa izan daiteke, gatazka bat izan daiteke, interpertsonala, kasuen artekoa, edo edozer gauza. Bai? Erstura esan dugun bezala, beldurra generalizatu egiten da, eta imitazio bidez antxiosoki eratzuten dugu. Bai, imitazio bidez, azkenean guk ikasi ditugun patroien bidez, esan nahi du. Bale? Lehen ikusi dugun, izebergaren azpikaldeko guztia da, azkenean landu duguna. Bai? Pixka gogoratzeko, izeberga. Bale? Goikaldean dago jokaera, guk nola jokatzen dugun, eta orain, hitzekin dena duan elementu guzti horiek dira, azpian dauden guztia du. Bai, pixka rekolokatzeko. Bale? Orain, joko dugu aurrera. Bai. Eta diferentzia egin dago pixka bat angustia eta ansiedadaren artean, edo larritasuna eta ersturaren artean, euskeraz. Bai? Azkenean, izebergaren azpiko egoera traumatiko horiek, bai, horren azpian agertzen zian elementu guzti horiek, bai baloreak, bai bakoitzaren sinismenak, bai transpersonalitatea, bai identitatea, elementu guzti horiek hasi nahi batu ditugunak, horien azpiko egoera horiek traumatizatuak daudenean, bai, trauma bat daukagunean, horrek eragiten digu gero helduaroan ere bai pixkat ansiedade egoeraiak aktibatzea, bai, egoera konkretu batzuetan. Karo, azpitaldean dagoena zer da? Ikusten ez daguna. Beraz, alderdi inkostientea esan dezakegu dela, bai? Ez dakagu konstiente, ez dakigu, ez dugu ezagutzen, bai? Etorri arte eta hori lantzeko aukera eduki arte. Beraz, horrek ere bai sortzen dugu ansiedade egoera, ez dakiz gertatzen zaidan, bai? Eta hor behar dugu deskubritu gure burua, bai, ezagutu gure burua, bai, landu gure burua. Beraz, pertsonaren hasierako etapetan, esan dugun bezala txikitan askotan, egoera horiek pasatzen dira, egoera traumatiko batzu ditugu, guk txikitan oso adaptatiboa geran eta oso esponja lan egiten dugun oso gaitasun handiz, ematen diogu buelta gauzei. Baina, gauza konkretu batzuk geratzen dira hor markatuak. Ez du nahi oso makarri txikitako gauzak dauden markatuak, bai?
gaztearokoak, nerabezarokoak, beti daude elementu markatu batzu, baina txikitasun horretan, txikia geranean, oraindik ere, vulnerableagoak gara. Beraz, oraindik ere esponja bezala jaso ditugu, baita ere elementu dramatikoak edo elementu zailak, bai, esperientzia zail bat edukitzea, edo bai eriotzen bat, edo edo zer gauza, bai, inpaktu bat edukiduna guregan. Gero, heldu zaroan atera daitezke, eta hori da, esan nahi dudana. Beraz, ez du erraminta nahikoa, azkenean, bizitza aurrera emateko, eta uste du bizitza galduko duen sensazio hori, bai, izango duela. Beraz, beldurra dauka azkenean horri egiteko, bai, eta baliteke beretazkoa izatea egoera hori, edo baliteke ez izatea beretazkoa. Azkenean pentsamenduan dago ideia guzti hori, bai? Gero, egunero, azkenean bakoitzak bizi duen intentsitatearen arabera ere baita, horiek larritzen doaz, bai? Persona batek modu oso intentsuan bizitza badu gauza bat, bai, ematen bali badio karga asko eta asko indartzen bali badu, intensidadea handia ematen dio. Orduan, denen azatikan intensidadeak egiten duena azkenean handitu, bai? Orduan, gure bizitzan presentzia gehiago dauka, bale? Eta bakoitzaren bizikerak eta gizartean bizitzeko daukagun moduak bakoitzen duela mugitzen den gizartean, bai, gaizkiagona sortu dezake. Azkenean, horrek ere eragiten digulako gure pentsamendu horien logikan, bai? Eta hori da estura ulertzeko pauso batzuk. Jungo gara gehiago aztertzen orain. Espresa eta estura aipatu dugu, lehen aipatu dugu larritasuna, bai, angustia eta estura, bien arteko diferentzia. Hau ere, espresa eta estura ez dira gauza berdina. Personak espresatu egon daiteke momentu konkretu batean, eta ez euki ansiedaderikan, bai. Zein da diferentzia, espresa azkenean da egoera batean, presentzia dagoena lehen aipatu duguna, bai. Egoera batean momentu batean dago, eta espresa daukat nik orantxe bertan, lehen aipatu dudana, ni armaren aurrean, bai. Nik hor, espresa egoera bat bizitzen ari naiz. Gero, egoera hori alde egiten bali badu, ni geratuko naiz, sensazio berdinarekin nahiz da ez dagoen elementu hori, errepikatu duguna. Beraz, bien arteko diferentzia hori izango zen, bai? Espresa eta estura. Espresak eragingo luke, luzera geratuko balitz, ansiedadea. Ansiedadea azkenean da, estres egoera mantenitu bat, bai? Hor, pixkat ilustrazioa, ikusteko eltxo batek persona kezkan jartzen duen, eta joan denean eltxoa ere oraindikan berdin dago. Bai, orduan, izan hortzeteke ansiedade egoera bat. Bale? Pixkat, ilustrazioa pixkat hobeto ulertzen joteko, aldagai estresanteak zen daitezke laboralak, sozialak, edozein, bai? Banakoa hor dago, eta baditu hainbat elementu, bai, kezkatzen dutenak, aldagai desberdinak daude, eta erreakzio emozional bat egoten da. Zuzenean, zen daiteke estres egoera bat, elementu horiek presente dauden bitartean, bai? Eta gero hortikan pasatu daiteke estres egoera eta gero ansiedade egoera batera, erreakzio emozional baten ondorioz, bai? Eta gero egon daiteke zuzenean banakoak ansiedade egoera batera pasatzen denean, estura egoera batera pasatzen denean. Bai, kasi hau ikutu gabe, bai? Ez dalako egoera egon, presente, baina bai larritasuna egon da. Orduan, alarma egoera piztu da, eta ansiedadea aktibatu egin da, eta ia geratu da latenttasuna horrenan. Bai? Jarraituko dugu pixka bat. Eta lehen pixka errepikatuko dugu, mehatxin aurrean aktibatzen dela. Laguntzen du, azkenean, superbientzio hori egiten, baina proportzioz gaindiko, bai? Alerta egoera batean jartzen da. Beraz, modu patologikoa edo, nik deituko nioke disfuntzionala, funtzionatzen ez duelako, batez ere, izango ziteke, kontrolatu ezin den mehatxu bat dela. Hau da, kontrolatzen duena mehatxua da. Hau da, ni naiz kontrolatua ansiedadaren gandikan. Nik ez da manejatzen ansiedadea. Hori izango zen, azkenean ideia nagusitako bat. Nola nik kontrolatu edo gestionatu. Nire esku dago, ni dazat erramentak berak kudeatzeko. Eta, esan bezala, estimulu baten aurreko erantzun desproportzionatu izango litzateke. Proportzioz gandikoa. Hori izango litzateke pixkat diferentzia, estura edo ansiedade normala eta patologikoa edo ja nahastua edo disfuntzionala. Eta dauden motak, nagusiak. 5-6 mota daude. TAG deitzen zaiona, estura orokortuaren nahaspea, edo trastorno de ansiedad generalizada, deitzen zaionare baita.
Hori da orokorrean, tensio kroniko badakagu, eta nekatu dugu bezala, elementua zuri ez dizu ezer provokatzen, baina zu egoera ansioso batean zaude. Eta hori, gutxi gora bera, psikologiako liburuan, DSM-ean, ematen zaio denbora bat, 6 hilabetea gutxienez edukitzea egoera hori. Hori da balorazio bat azkenean, kontuan edukitzen dena, hau diagnostikatzeko edo hau egiteko. Gero, genuke angustia, paniko, atake, paniko, ditzetzen ari baita. Izuna haspea ditu diogu, izuna haspea honetan, papateko angustia krisi bat geratzen da, papatean, hil edo biziko egoera batean sentitzen dezu zaudela, hau da, itolarria, ez dingo zerala egoera horri gain jarri, beraz ez dingo dezula bizi, hil edo biziko egoera bat. Eta fobia nahazte bat izateke, objektu zehatz bati diogun bildur irrazional bat, objektu, animalia edo egoera bat, adibidea jarri dugu arpiarmaren alen, zaneteke edo zein egoera. Gero jendearekin egotea, gauza konkretu guztiak, dena da posible fobietan. Nahazte obsesibo kompulsiboa dotok deitzen zaiona, trastorno obsesibo kompulsibo. Pentsamendu errepikakorrak eta ekintza errepikakorrak. Adibide klasikoenak, liateke eskua 1000 aldiz garbitzea, atea irekitzea 1000 aldiz, argiat behin gabe bizitzaltzea, modu errepikatu eta metodiko batean. Denak dauka bere logika, pertsonarrentzako logika dauka hori egiteak. Ez du nahi esan funtzionala denik, baina logika bat dauka. Eta logika hori azkenan da ulertu behar den gauza bat laguntzeko hortikan ateratzen, hori da gure lana. Beraz, nahazte obsesio kompulsiboa, nahiko ezaguna. Hortik badago ere baita serieren bat, eta egin ematen zutena, Monk deitzen zena, dela investigadore ikertzaile bat, bat zuten milaka mania, tok bat hori, obsesibo kompulsibo. Estres post-traumatikoa deitzen zaiona, egoera traumatikoa den ondorengo estresari deitzen zaio. Guda garaietan, edo egoera larrietan horako gauzak nahiko ohikoa dira, edo lan oso gogorretan ere horako egoerak geratzen dira. Trauma emozional baten inpaktuaren ondorio psikologikoak dira azkenean. Hortan trauma emozionala dakagu, eta horrek dakagu guregan inpaktu psikologiko bat. Horre ditugu genuke estres post-traumatiko edo post-traumatiko nahaztea. Hipervigilantzia egoera bat dakagu, egoera emozionalean gertatzen da, eta interes txikia dakagu egunerokotasuneko gauzetan. Hori lirateke pixka bat elementu oinarrizkoena. Jarraituko dugu pixka bat, bere esperientzia hori da, baina eta bakoitzarena, gutako bakoitzarena bere bezain berezia da. Eta horren arabera, badaude hainbat teknika laguntzen digutenak erstura egoeratik ateratzen. Eta posiblea da. Nola maneiatu dezaket erstura? Zenbat teknika daude, zer egin dezaket? Betako haunitz badaude, horiek adiraziko ditugu hemen eta landuko ditugu pixka bat. Gainera, zurineko izan gara, aleluia bestearekin kapaia jode gutela ere Pentsa, ze sinkronia. Así que, ea beste guztiak horrela funtzionatzen dugun ere, Nola maneiatu hainbat teknika daude? Distrakzioa gustoko duan gauzaiek eginez, edo gustoko ditudanak, baina distraitzen laguntzen dautenak. Arnasketa diafragmatikoa, sakontasunez arnastea hemendik partez, gero ikusiko dugu. Erlaxazioa, erlaxatzen gaituzten gauzekin, erlaxazioa besterik gabe bilatzen dagoenean. Kirola, musika, erlaxazio teknika desberdinak, gaur egun sareak, internetek ematen dizkigu, horiek ikusteko 1000 aukera, beraz animatzen zaituzten. Begiratzera, erlaxazioa eta musika lasaia daukazioa bidez. Gu erabiltzen ari gerana, gaur fondoan hori da. Fondoa. Norberarekin argibideak, razionalizazioa, gure buruarekin egiten ditugun elkarrizketa horiek. Elkarbanatu norberan izuak konfiantzazko jendearekin, hori ere garrantzitsua da gure lema bezala, gifes esaten duen bezala. Hitz egiten dezunean zerbait aldatzen da. Eta hitz egiten dezunean konfiantza ematen dizun norbaitekin, ere irudikeria positiboa, visualizazioak, denak pentsatu zure imaginazioan dena ongi joango dela. Edo joango den hori nola irudikatzen dugun positiboki, konstruktiboki, destruktiboki izan partez. Hortarako erramintak landu imardia, batzan oksidatu egiten ditugu. Sensazioak gainditu, ekidin gabe. Hau da, enfrentatu, bizitza berak, jatzen dizkugu aurrean, hazi gaitezen, harritxoak dira. Batzan handia, bestan txikiagoa. Eta gaur egun edo ezaguna den mindfulness edo atentzio osoa, atentzio plenoa. Horiek da, orain ikusiko ditugun teknikak.
Lehenengoa distrakzioa, atentzioan fokalizatzea, bai? Gorputzaren kanpoko estimuluan jartzea atentzioa. Batzan, gorputzean enfokatzen baldin bagera, gorputzeko sintometan, barrurakan geratzen gera. Bai, ez dagunean modu metodikoan egiten, mindfulnessak eramotzen dugun bezala. Diferentzia dago, bai? Alderdi garrantzitsu eta nabarmena eman beharko gineke garrantzia. Zentzu dian garrantzitsu eta nabarmenak hori da landu beharko genukena. Bai? Zeinek ez dugun kalte egiten, eta zeinek laguntzen dugun ahazten. Hori egiteke fokua jakiteko zentzu dian garrantzitsuak eta nabarmenak. Bai? Eta horrek dizuna esan alde egitea denik. Bai? Ez dako barderen ez da alde egiten ari zera da, pixkat filtro bat egiten ari zera. Distrakzioa ere hori da, bai, filtro bat egitea. Beharrezkoa denarekin. Bai? Batzan karpeta batean ditugu 8.000 horri. Zazpirean 8.000 alperri dazkagu. Bai? Edo ez, ikusi beharko dugu. Sensazio fisikoaz pendiente egotea, nekatu duguna. Bakarrik sensazio fisikoak egotea pendiente, eske eskua da jaten dena guztian. Utzi ezagun presentzia hemendikan kanpora eta guazen beste zerbaiteran enfokatzera. Bai? Eta honekin aztuko gara. Mina dakagunean bezala. Bai? Mina handiagoak baldin badakagu, mina handiagoak kezkatzen gara. Berdina. Psikologikoki ere berdin funtzionatzen dugu zentzu horretan, bai? Adibidez, askotan, distrazioak, bati plantxatzea distraitu egiten du. Beste bati, karetikan joatea eta kotxeko matrikulak kontatzea. Edo zemak kamiseta hori ikusten dituzun kalean. Edo zemak bizardun, horregun bizarrak modan dagoela berriz, bai? Gauza ezberdinak, jungetezke distrakzio elementu bilatzen, gure gustokoak izan daitezkenak, bai, errezago egiteko. Hori ditzela distrakzioaren teknika. Beste dikan genuke arnasketa diafragmatikoa. Hone ditzen dugu da, diafragmatikoa. Sabeleko arnasketari. Bai, arnasketa bat baino gehiago dago. Biriketakoa eta hemengoa. Bai. Badakigu arnasa zuzen erabiltzen, hori da galdera. Berez bai, ze azkenean da instintiboa da, automatikoa da, bai, eta pentsatu gabe egiten dugu, nahi gabe egiten dugu gauza bada. Kontua da, nahi gabe egiten dugu latzen, honekin hartu arnasa. Bai, honekin partez. Zesan nahi duen, honekin hartzen dugunean, motzagoak diala, eta ez diain sakonak, eta azkarragoak dira. Honekin aldiz, sakonagoak eta geldoagoak dira. Horregatik laguntzen dugu ansiedade egoera bat bajatzen, bai, intentsiadea bajatzen. Bai, orain izango dugu aukera hori egiteko pixkat. Animatuko zaituztet egitera nahi duena, bale? Esaten duguna, arnasketaren frekuentzia eta intentsitatea handitu egiten dira, bai, honekin arnatzen dugunean. Beraz, diaframak laguntzen dugu intentsitate hori bajatzen. Beraz, modu geldoan ikasten badegu, estura lagunduko dugu kontrolatzen. Hori da, arnasketa diafragmatikoaren teknika. Nola egiten dugu? Jarri eskua bularrean, eta jartzen dugu beste bat sabelean. Eta ziur egoteko airea hemen ez dela geratzen eta hemen geratzen dela, suturretik hartuko dugu arnasa eta sabeleraino eramango dugu. Eta sabela puztu dugu. Hau nago baino ez dela denok, bai? Puztu. Eta poliki batez ere. Hori izango da teknika. Gero, bularra mugitu gabe, bai? Bestela egiten dugu, eta ez dakigu nun geratzen den, oxigenoa, bai? Beraz, hau geldi, denbora guztian, bai hartzerakoan eta bai botatzerakoan. Ados? Eta beti hau da, egun bardenak puztuta. Hasiera batean, erresago egiten da etzanda egitea. Eta inkluso, liburu potzolo bat edo gainean jarrita laguntzen dugu. Bai, nabaritzen tripat nola gora eta bera eraman, ze bestela teknika hemen geratzen zaigu, automatikoa hemen gainean dakagulako. Bai, estura dakagunean batez ere. Bai, beraz, sabelera jetxiko dugu arnasketa guztia. Ikasiko dugu geldoa egiten, gerozta gehiago, erraminta gerozta gehiago erabili, gerozta efektiboagoa izango da. Bai, gerozta gehiagotan garbitu platerak, ez da hautu dakigu garbitzen. Berdina da. Ados? Askatuko dugu poliki. Orain emango dugu aukera, hori egiteko. Pixka pausak ikasi ditugu, bai? Orduan egingo duguna da. Hartu, gorde, sabela dagoenean puztua, eta mantenitu segundu batzuetan, 5 segunduz, bai? Eta gero bota poliki berriz ere suturretik hartu, bai? Sabela gustu arte, bai? Orain, probatuko dugu hori nahi duena, ados? Praktikatzen hasteko orduan. Makazute disuela, bai? Diafragma hemen dago, sabelarekin arnasten dugu.
hemen birikekin arrasten dugunean. Beraz, inhalazioa edo sarketa, nasa, oxigenoaren sarketa, ahot suturretik sartzen dugu, eta partzen da ez biriketan geratzeko, baizik eta sabelera joateko. Zer egiten dugu, sabelera pasatzen sabela puztu egiten dugu. Mantenitu, 5 segunduz, bai? 5 segundu, egi bat ematea, 3 segundu. Gero, teknika hobetzen gozen enean, handitzen goaz. Bai? Eta gero, botatzerako garaian zer egiten dugu, berdina, poliki, ustu. Ustu. Eta esalazio hori arte. Atera bat, arnasketa oxigeno guzti hori. Hau ditzateke erregistro modelo bat. Bai, esplikatuko dizuet eta horria pasatuko eskatuko eskizuen. Bai? Horda, nahi duenak hartu bat, eta besteari pasa. Eta horren lagunduko dizu etxean, egiten erregistroa nahiko hartzen duten. Ados? Orduan, plantilla hau ezena da. Hale? Zer da? Eguna eta ordua, nire ez dute jarri. Arnasteko erreztasuna, ze erreztasuna izan dezuten, errexak intzai zuen edo ez. Bai, 0-tik 10 jartzen dute gradu bat. Ariketan izan dago konzentrazioa. Zenbat konzentratuara izan dira ariketa honetan? Hemen ez da berdina, etxean bezala. Bai, hemen batzuk konzentratu bat ziren, beste batzuk ez, beste guztete egin, bakotza bere erabaki du, dena dago ongi. Bai? Eta hor, erregistratzen dugu 0-tik 10. Gero, ariketan izan dago konzentrazioaren ondoren, amaitzerakoan dakagun erlaxazio maila. Ere baita graduazio bidez egin dezakegu 0-tik 10. Bale? Ordan hori izango da, lagunduko digun plantillatxo bat, simplea, edo nik egin dezakeena, bai? Eta hori ere zabaldu daiteke, baina oinarrizkoarekin askotan nahikoa zaigu. Bai? Orduan, modelo hori eraliko dugu. Hori, arnasketa diafragmatikoaren teknikari dagokionean. Bai? Erari dugu distrakzioa eta arnasketa diafragmatikoa. Jarraituko dugu erlagazio muskular sakonarekin. Jacobsonena da. Bai? Jacobsonena esatea zen nahi du esan, azkenean dela erlagazio teknika bat, baina egiten duena eskua tensionatu, tensioan ikusten du adibidez, 5 segunduz, eta gero batean askatu egiten dugu. Bai? Eta nabartzen duguna da, distentsio hori. Bai? Eta hori egiten dugu, gorputzeko atal bakoitzarekin. Azten gara hankako puntarekin, eta joten gara modu progresibo batean, gorputzeko atal desberdinak, bai? Hanka batekoak, gero bestekoak, gorputzeko bi eskuak, eta bere sabela, bizkarraldea, iportaldak, lehua, petxua dena, prozesu hori egiten. Bai? Bai, tensionatu, destensionatu. Hori izango da beste teknika bat, ez duguna gehiago aztertuko, baina bai aipatu. Bai, distentsioaren teknika edo erlajazio progresiboa. Bai, Jacobsonena deitzen dena. Bale? Hor ere, beste plantilla kotada dago, bai, besterik gabe. Gero, esan duguna, zure buruari esan dako ardibidea. Bai, hau da. Esaldiak, gure buruei bat bizkigun esaldiak, bai, animatzen gera, batzutan, gure buruei esaten bizkigun esaldi eta apoio verbal horiekin, bai. Eta zerrenda bat osatu dezakegu sintoma dazkagunean, hau da, horri bat hartu eta erregistro bat egin. Gerizke sentimendu, ze sensazio dazkat, eta egiten ditugu idatzi, pam, denak zerrenda batean, bai. Zerrenda batean idazten ditugunean, konstientego dazkagu. Zer nahi du esan horrek? Ba, bueno, gero, egoera ansiati batean, identifikatzeko gaitasun gehiago izango dugula. Beraz, lagunduko digu aurre hartzen eta erraminta bat eukitzen prebenitzeko ansiedade maila hori. Bai? Zirkulu bizioso horiek ekidite aldera. Bai, hori da azkenean funtzionamendua. Bai? Orda, zirkulu bizioso hori esplikatzeko pixka izango duke. Alerta egoera, badakigula jazen den, ezta? Ansiedadeen alerta egoera. Mareo egoera bat adibidez izan dezakegu, adibide bezala. Eta horrek eragiten dugu adibidez trombosi bat. Beraz, trombosi horrek ero alerta egoera jartzen gaitu. Bai? Orduan, zer egiten dugun? Egoera honetan, teknika horrekin lortuko duguna da, alerta egoeratik marioa pasatzean, ja, prebenitok egotea, sintomaia jaso dugulako, sintoma zein da, marioatu egotea. Orduan, aurreatuko egoerari, teknika erabiliko ditugu relajatzeko, bai? Eta ez dira helduko trombosi egoerara. Beraz, egingo duna da moztu egoera hori, eta beraz moztuko du alerta egoera berriz itzultzea. Bai? Oda, zirkulu biziosoak moztu egingo du. Bale? Orduan, zuzara zure pentsamendu katastrofikoen aukera dakana hori aldatzeko. Bai, hori esan behar duguna. Bai? Zirkula beratzeko gaitasuna, zut dakazu. Bai? Zuregan dago podere hori. Bai? Inguruan dazkazun personak lagunduko dizute hori bideratzen. Baina zut dakazu podere hori. Bai? Eta ardura ere bai beraz. Bai? Eta zaila egiten bali mazaizu pentsamendu horiek moztea, askotan zaila da, ez da erresa, teorian oso erresatzen ditugu batzutan. Eta
zaila egiten bali da teknika hauek, orain ikasi ditugun teknika hauek erabili ditzakegu. Bai, geroz eta gehiago entrenatu, geroz eta erresago egin zailako. Bai. Arrasketa geldoa, erlaxazioa, distrakzioa, orain arte aipatu ditugunak, izango lirateke. Bai? Gogoan izan, pixkat errepaso egingo dugu. Bai, gogoan izan. Zer, zure sensazioak esageratuak izan dirala, izango diala, eta esagerazio horiek dira, erstura sensazioa. Bai? Esageratzen ditugu. Bai? Ez dira hainbesterako. Baina, gure sensazioa hori da. Eta ez daka garrantzio gutxiago. Bai? Horrekin egin behar duguna da azkenean landu, gure sensazioa eta gaizki eguna ez da egin izan hainbesterako. Bai? Gero, sensazio berez ezin duzten minik eman. Sensazioa bereiek ezin duzten minik eman. Min ematen duguna sensazioen ondoren guk sortzen dugun. Bai, egoerak. Esan duguna, psikosomatizatzen duguna egoistasuna adibidez. Bai? Ez borrokatu sensazioen kontra alperri da. Bai, alperri. Onartu behar ditugu sensazio horiek. Barneratu behar ditugu. Onartu behar ditugu gauza normala baileran. Eta azkenean lortuko duguna da, pentsamendu katastrofiko horiek beldurrak eta sensazioak gutxitzen da zela jakitea, bai, eta sentitzea. Eta nik erabakiko dut nik zer pentsatzen dena. Bai, dena ipatu dugun izebergaren irudi horrekin eta dauden elementu guztiek kontuan eukita, nik dakat nire pentsamenduaren kontrola. Bai, pentsamenduak ez dute nik kontrolatzen. Nik kontrolatzen dut pentsamendua. Eta hori da, helduko garen puntua, bai? Erraminta eta teknika guztiok erabilita. Eta posible da. Bai? Posible da, eta egin izan dugu orain arte. Hemendik aurrera ere bai egiten jarraituko dugu. Bai? Eta hori da, azkenean sinistu behar dugu gauza bat. Bai? Gure buruan ez dago sinisten, gauzak ez ditugu hain arresi lortzen. Bai? Orduan, beste teknika ditzateke irudikeria positiboa, bisualizazioa, adibidez, behiak itxi eta arrasketa teknika bat erabili, eta zure irudimen horretan sartu behatzaile bat bazina bezala. Bai? Behatzailea, ez naiz ni protagonista historia. Bai? Naiz kanpotik ikusten duen persona bat, egoera hori. Bai? Eta horrek lagunduko dit, egoera bera beste betaurreko batzuekin ikusten. Bai? Beste prisma bat erabiltzen. Bai? Ez bakarrik nire pertsonak duena. Baizik eta beste batek begiratuko balu bezala. Bai? Eta batzan badazkagu erreferentzia batzuk. Aiba, Antionek dela begiratzen ditu gauza hauek, nire laguntzen dit batzutan elkarrekin gaudenean, gogoratu, pentsatu Antionek dela begiratuko lukeen. Edo horrelako gauza. Bai? Lagunduko digute. Kanpotikan, perspektibaz, egoera aztertzen eta beraz erlatibizatzen. Eta horrek eragingo du, intensidadea jaistea eta ansiedade egoera hori baretzea. Bai? Erlatibizatzeak laguntzen dugu, zentzu horretan. Bai? Sentsazioak eta ersturak gutxitzen dira. Beraien handik ies egiteari guzten diogunean eta onartzen ditugunean. Bai? Ies egiten bali dugu gauzatzetatik azkenean, ies egingo dugu, baina horrek jarraituko dute egoten. Bideiatu zeukagu munduan zehar, baina gure beldurra gurekin datoz. Arazoaren muina gogoan izan non dagoen. Alde batetikan, beldurtzen zetxuzten sensazioak leudeke, eta beste aldetikan, arriskuaren ebalaketan. Zuko egin duzun arriskuaren ebalaketan. Alarma hori noiz piztu dara. Eta bien arteko komunikazio horretan, kontrola, hori kontrolatzen datza, asuntua. Beraz, beldurtzen zetxuzten sensazioak, kontuan izan, sensazio horiek daudela pentsamendu batean oinarrituak. Pentsamendu horiek dira pentsamendu katastrofikoak askotak. Hasen aipatuko pentsamendu horiek. Dena dela okerrena, egoera baino okerragorik ez dagoela, eta niri zergatik, eta jartzen dira pentsamendu oso erasokorretan gure buruarekiko. Beraz, inbar duguna da azkenean, konstruktiboak izan daitezen bilakatu. Pentsakera guzti horiek aldatu. Ideazio positiboa erabilita. Eta derantziz, lotura hau indarra galtzen doa, sinismen horien aurka egiten duzun bakoitzeko. Gero ez da gehiago horren alde egin, gero ez da gutxiago izango dituzu pentsamendu katastrofiko horiek. Eta bida honetan zaten duen. Erabakiret bizitzari, errealitateari enfrentatzia, baina, polita jartzen dena labixatu, Beraz, bizkarra ematen dugu tartean. Okera bada. Okera bada. Eta zer da hemen gakoa? Ausartzea. Ausartzea da gakoa hemen. Bereikaz libratzeko edo beraien sensazioak jaisteko. Eta hori handitzen dela ikusten duguna zer egin dezakegu. Teknika batzuk ikasi dugula edo pixkat sonatzen dugutela bentsat gaur, pentsatzen duzuna eta sentitzen duzuna behatu. Bitartean gogoan izan, beldurraren zirkulo bizioso hori
esplikatu dugun berri hori, bai? Eta konstiente izan, alde moduan, erstura ez dela handituko, bai? Pentsamendu katastrofikoei leku ematen ez diogun bitartean, bai? Espazio ematen badiegu eta alimentatzen ematen badiegu, jaten ematen badiegu handitu egiten dira. Eta sinisten joten gara gehiago hortan, beste alderdian baino, bai? Orduan, izuaren zirkulu horrekin lan egin, bai? Eta beldur eta sensazio irrazional hori egiten badiegu aurre, txikitzak modia. Hori da hartu behar dago bidea, bai? Posible da handitu dian bezala, txikitzea, bai? Guk sortu ditugu, guk handitu ditugu, guk txikitu ditzakegu, bai? Adibide ilustratibo bat, nahiko simplea, hor dago izua, alde egin dezakegu, edo enfrentatu gaitezke. Eta enfrentatzen geran bakoitzean, txikitzen doa alde egiten duen arte. Gure beste gauza askorekin pasatzen zaigu bizitzan horretikan. Hemendik aurrera dauden egoerak ere horakoak dira, ez dira desberdinak. Eta mindfulness edo atentzio osoa deitzen diogun horri egingo nioke kasu. Gaur egun, munduan zentro sanitario askotan ari da implantatzen egoera teknika hau, eta azkenean esaten duena da, estres egoerak ekiditera laguntzen digula, emozioen kudeak eta laguntzen gaitu, eta minez eta anxiotasunez alduratzen da. Zerra atentzio plenoa azkenean? Kortisona kontrolatzeko teknika bat, bai, estres hormona ditzen zaio. Orduan, gure ansia egoera batean, edo estres egoera batean, aktibatzen da modu kimiko batean kortisola, eta eragiten du azkenean, estres hormona hori aktibatzen. Ersturaren kasuan adrenalina gertatzen da, ansiedade egoera horretan adrenalina dakat. Orduan, adrenalina eskatzen dit, adrenalinen bidez mugitzen naiz. Esplikazio hormonal besterik ez da. Eta hemen dago irudi bat, mindful, hau da, burua betea edo atentzio plenoa, edo atentzio osoa. Jolas egiten du ingelesez, hitz horiekin. Atentzio osoa, orainean egotea presente. Nik orain egiten dudanez, orainean kantsatzen ari naiz, kapatzen ari naiz. Egiten dudan horretan atentzioa jartzea. Ez egotea burua, ez iraganean, ez etorkizunean. Baizik eta orain egiten dudan horretan. Atentzioa plenoa, orain egiten dudan gauza horretan. Horretan internatzen da, atentzio plenoa, edo mindfulness. Pixka pintzela da dira. Gero, badakit, Arifesek ere atakatu duela beste hitzaldi bat, mindfulnessaren inguruan, uste dut tolosan ez nago zio. Ez dugu horremen landuko. Hemen esaldi polit bat. Bizari aurre egiteko bi modu daude. Bat, arrotasunez, dena dakidaren usteaz. Beste bat, humiltasunez. Asko aurkazula ikasteko. Jakinez. Eta horrek azkenean laguntzen diogu egoera antsioso horietan exigentziak pixkat deusezten eta flexibilizatzen. Eta gure beldurrak gainditzeak azkenean zer egiten du. Bizitzaren estenara itzultzen gaitu. Bizitzara itzultzen gaitu. Eta ez gara behatzen izuaren unean, gure kobatxoan, gure barnean. Kanporatzen laguntzen dugu. Modu esageratu pixka, batek salto egiten dulako hor, baina salto egiteko modua da gantzula, amildegi baten aurrean, eta errepresentatzen moduan jarri dugu hori. Bukatzeko, emozioen kudeaketa, pixka bat. Emozioak, zer dira emozioak, seguru emozioak badaudela hor. Orain gainera atera da pelikula bat, alrebes izena du, ingelesez Inside Out, animaziozko pelikula bat da, Pixarrek atera duena, eta gainera pelikula horrek badu sakontasun berezi bat, zeren, Estatu Batuetako unibertsitate batekin lanketa egin du, ikerketa bat egin du, ondo adierazteko animaziozko pelikula batean, emozio horiek. Izateko besterik gabeko emozio esparramia bat bezik, eta lanketa sakon badago azpitikan unibertsitate batekin landua. Beraz horrek, beste buelta bat ematen diolako pelikula bati, eta oso gomendagarria, helduentzako, batez ere. Hemen, pentsamenduak, pentsatu, burua egin digutela erasotu, askotan erasotzen gaituzten, pentsamendu oso hiperaktiboak dira, eta errepikakorrak dira, eta beti errepikatzen dira gainera, oso nekagarria da batzutan. Alde metik, beti gaiza gauza berdinak egin. Horren nola egin, ikasi dugun tekniken bidez. Egoera antxeati bat dakagunean, horrez gain edo dakagun egoera horrez gain dauden errealitate desberdinak aztertu. Ze beste aukera dauden horri aurre egiteko, flexibilitatea, zorruntasuna edo rigidez horren kontra edo horren aurre, horren truke. Hauen aurrean, flexibilizatzeko gaitasun hori landu.
landu dezakegu, bai? Ume baten dakan jarrera hartu behar dugu askotan, bai? Umeak inganean zer egiten genuen, esperimentatu, probatu, erori, altxa, gure barneko umeoi erresketatu eta esperimentatu dezagun, horlako gura guztiak. Hila arte, jungo gara ikaspen. Beraz, ikasteko egoera bakoitza da oportunidade polit bat, urrengo eskaloira edo urrengo atera edo urrengo gelara pasatzeko. Bai? Eta hori dugu behar da presente. Freskotasun hori ere beharrezkoa da. Eta barneko ume hori ere ez dagoen txiki utzi iskina batean, atera ezagun pixka bat hor barrotikan. Bai? Jolastera eta esperimentatzera bizitzako elementu eta abenturetan. Bai? Hortara animatzen zaituzten dimetzat hemen dikan. Eta, baitzen joateko pixka bat, erakutsiko dizkizuet, batez ere aldaketa sinistea beharrezkoa da. Bai? Aldaketa sinistea beharrezkoa da, eta kontuan esan izan, metamorfosi batean gaude, beti ari gera azten. Bai? Beti ari gera azten. Eta hainbat teknika guzti horrekin lagunduko dugut hori dena egitea. Bai, ze pauso eman ditugun, lehenik zer gertatzen egun kontatu behar dugu, lehenik behar dugu zer dakagun. Bai, eta hori jakiteko behar dugu gelditu, behatu. Bai, aztertu, ze pensamendu eta ze sentimentu dazkagun. Eta nola egiten dugun, ze ekintza egiten ditugun. Horiek aztertu eta idatzi ditzakegu. Bai, epaiketarik gabe saiatu gaitezke egiten, epaiketarekin ere bai, gure buruarekin, oso zorrotzak izaten gara lako askotan. Hori denak idatzi dizakegu, eta horiek lantzen hasi gaitezke. Bai gure gabuz, bai konfiantzazko personatekin, edo bai profesionalekin. Bide ezberdina daude. Ekintzara pasatzea izaten da zaien azkenean. Nik egiten dut hau, aztertu dutena eta orain zer? Orain ekintza. Orain ume hori atera behar dugu barrutikan. Esperimentatu dezan, egiten den bakoitzeko. Gaizki egiten dugu lehenengoan? Lehenengoan. Bigarrenean, eungarrenean. Berdin du. Zertarako gaude hemen ikasteko ez balin bada. Bai? Eta exigentziak utzi ditzagun alde batera. Ez dute balio. Ikasketa prozesuan exigentziek ez dute balio. Bai? Balio dute exigentziek azkenean helburu batera heltzeko. Baina helburu hortara heltzea zan da gure helburua. Eta ikastea bada zer. Bai? Neurtu ditzakegu eta erabaki ditzakegu exigentziak non izan eta non ez. Bai? Eta jarrituko dugu, bukatuko dugu, aldaketa sinistea beharrezkoa dela. Bai, pauso, baina ikatu izan da, hemen jaten dena. Bai? Dena erakutsi dizudan irudia. Bai, ni naiz, pentsamendua, ekintza. Eta ze gehiago. Sentimendu, emozioa, orain lantzen ari genana. Bai? Orain lantzen ari genana, inteligentzia emozionala da. Bai, inteligentzia emozionala, hemen, eta oso ondo ikusten, baina hau izteke inteligentzia emozionala, hau perzibitzen ditugun, automaten ditugun emozioak, bai? Inpotikara automaten dituguna, automaten dituguna gure barnean, ulertzen ditugunak emozioiek, ulertzen ditugu, batzuk ditugu ulertzen bestak, bai, ezagunak egiten zaizkigu. Erabiltzen ditugun emozioak, bai, batzuk oso ezagunak dira, besteak ez, batzuk oso identifikatu daude asarrarekin, besteak postasunarekin, besteak tristurarekin, bai? Batzuk ditugu gertuakoak, beste batzuk baino. Maiteagoak, beste batzuk baino. Bai? Eta kudeatzea emozioiek. 4 elementu hauek osatuko lukete inteligentzia emozionala. Bai? Emozioak kudeatzeko gaitasuna. Emozioa izaten guretzateke hemen erdian degokena. Ateratzen zegoen lehenengo gauza. Bai? Imaginatu. Tristura. Tristurarekin. Tristena nago. Bai? Betxakurra eta tristena nago. Inguruneak ematen dizkit hori kudeatzeko aukerak, bai? Badut horre veterinaria bat, badut nire familia, badut nire lagunak hortan babesten hautenak, eta aukerak dauzkat beraz erabakitzeko nola kudeatu egoera hau, bai? Emozio hau ahalik eta hoberen jasan dezadan eta kudeatu dezadan. Erabaki bat hartzen dut hori dena kontuan edukita. 3. elementua, erabakia. Erabaki horrekin ekintza bat egiten dut, erabakiarekin normalean ados egoten dena. Ez beti, bai? Ez beti. Eta horrek emaitza bat ematen dit. Bai? Hor dauden posibilitateak, imaginatu zen badian. Bai? Osak aukerak 1000, eta asmatzekoak ere bai. Bai? Batek balio dugu, guazen dira probatzera, berzini balio dugu. Jarraitzeko emozioen kuadro bat da, beste bat, bai? Nola, emozioen arteko nahasketak beste emozio batzu sortzen dituen. Emozio primario batzu daude, nahi aipatuko ditugunak, eta pasatuko dizuet gainera papelitu bat horrekin, eta gero bertuzke sekundarioak edo bigarrengoak, bai, bigarrendarrak. Eta horiek lortuko lukete beste emozioen arteko
nahasketaz beste emozio berri bat. Ez da oso erresa egotea bakarrik emozio batekin. Bai, ez da oso erresa. Normalean emozio bat baina gehiago gutzen ditugu. Eta askotan kontrajarriak izaten dira. Eta hori da gure errealitatea bezaki bezala. Bai? Beraz, guazen hori ondo kudeatzen ikastera, jake horrela tokatzen zaigun. Bai? Hori da hemen honek irakurtzen izena. Piskat ikusi ezatu dut ze abaniko dagoen. Bai? Hau ulertzeko emozio primarioak nahastean beste batzu beratzen dira hemen. Zaude ikusten, baina nola horretxo gustuko dizuetan zuentzako oso letra txikia dakate. Baina hau aurkitu ezakezuten interneten. Bai, emozioak jatzen dituzue. Eta zenak nahi zuhatzka pasatu, menxede? Eskerrik asko. Orduan, lehenengo emozioak dirakete kanpoan daudenak. Bai? Poztasuna. Pelikula ikusi ezkenak ezagunak egin eskizue. Poztasuna. Bai? Tristura de tristezia. Bai, desagradoa, desatsegina. Bai? Laugarrena, beldurra. Eta bosgarrena, furia, laserrea, bai, amorrua. Orduan, horiek kombinatzerakoan beste emozio batzuk sortzen dira. Eta horiek konturatzen geranean zeintzu dira eta nola funtzionatzen duten, hobeto kudeatzeko gaitasuna dakagu. Bai? Eta baita ere beste emozio mundua ulertzeko. Bai? Erraminta bat da azkenean, mundu emozionala bai barnekoa eta bai besteena ulertzeko. Bai? Beraz, nik pelikula gomendatzen dizuet oso erresuletzen garako gauzak eta denok identifikatzeko gara elementu primario guzti hauekin. Badaude bat pare bat teoria, batzuk bost hartzen dituzte oinarri, bestek 7, gu oinarritu gara hauetan. Beraz, esan duguna, poztasuna, tristura, nazka edo desagrado ditzen zaiona, beldurra eta amorrua. Bost elementu horien arteko kombinazio guztia, eta gehiago. Ze bi kombinatzen dianean gero beste hirugarren dator. Beraz, kombinazioak infinito dira. Piskat, esplikatzeko, inteligentzia emozionala ditzen zaio altua eta bajua. Esan dugu, inteligentzia emozionala altua daka, edo ez. Hor daude elementu diferenteak. Inteligentzia emozionala altua dakagula esan dugu, asertibitatea dakagunean. Hau da, gauzak, ez atsegi, modu egokien esateko gaitasuna dakagunean. Hori ditzen zaio asertibitatea. Ambizioa, edo zisigoa izatea, edo gaitasuna gauzak enfokatzeko garaian. Hori ziteke, inteligentzia emozionala altua ditzen zaion elementua edo gaitasuna, persona batena. Hau, denok enterratu izakegu. Beraz, ez dago persona bat dakarna bat edo beste, denok enterratu izakegu. Ez dago limiterik. Bakoitzak erabakitzen duen baitan, nun kokatu. Nahiz eta izan modu inkostientea. Orduan, pixka bat ikusi izatuten orientatiboa da. Irudia, ez dugu ez da gehiago aztertuko, baina ikusten zute, bajua dianeak, agresibilitatea agertzen da, nagusikeria edo nagusi izatea besteen gainean, egozentrikoa edo egokritikoa eta emanantea besteekiko. Eta konfrontatzea, nomora hostia konfrontatzen besteekin. Hori dituko diote, deitzen zaio ere baita pixkat inteligentzia emozional bajua. Beraz, hor ikusten bagari magaz dugu, badak handik hemen lantzeko, eta ikasteko eta bueltan noteko. Ikasteko gaudenez ez dago arazorik gozen ikastera. Bizkarrean, lehen aipatu duguna, korputzak espresatzen du, gorputzak hitz egiten du. Bizkarra horietako adibide bat da. Bizkarra responsabilitatea edo ardura hartzen du askotan. Ardura karga handia dagoenean, hemen kargatzen da. Eta kulparekin edo ardurarekin erlazionatzen dagoenean, zona honetan gertatzen da. Haserrearekin gaudenean, gehiago da zona hauetan. Omurkatuen azpikaldean. Eta hemen lumbaretan, seguritatea, beldurra. Lotzen dira. Eta bera aldo joan da, alderdi sakrora joan da, superbientzia jokuekin sartzen dira. Beraz, pensa, oso primarioak dira, inkluso, sensazio batzuk. Eta azkena da, oinarrizko beharren satisfazioa. Hau da, ura, jana, hori dena. Beraz, bizkarrak espresatzen du, eta kaso egin behar dugu. Kulparik ez dago, ardura bakarri dakago. Gaitasunak dago, guk geuk, gure buruari, gure gorputzari kaso egiteko eta buelta emateko. Beraz, hori da, egon bitan. Gaurko tailerra espero dut baliagarri izango zaizuela, trasladatzeko aukera izango dizuela eta ikasteko eta ahazteko balio izan dizuela. Hau segatik eskaini nahi dizuena, eta honekin bukatzen da, emozioen kudeaketa eta esturari buruzko tailertxo. Eskerrik asko.
hemen egoteagatik, oraindik ere.